bere esateko izanaz, munduari bizia zaldatzeko etortzukoa zen. Guazen gu ere Jesuseri, inoiz ez da behar, guk ere lehiatzen gaitezeko. Elkarronakuz, denean, maitasuna eta bihotz ona agenduz. Zutik, eman dezean nazio azkaintzunari, abestuaz, eikan abestu. Zurekin eta Espiritu Santuaren dagoela, jaito kararreko bizi gaita, izaldi,
Jaurlaritzatik gorde zezakenari, deiadar handiz eta negarrez, otoitzak eta eskariak egin zizkion, eta bere begirinagatik entzun egin zitzaion. Eta semea izanik ere, bere neke artean ikasi zuen izaneko izaten, eta bere batera iritsirik, haren izaneko birementzat, betiko salbamen iturri egin zen. Jainkoak eta ez nagusi zendatela, Berkide zen izaia. Jaunak esan. Baina hain zuzen, ontarako etorri
goretsi zaizkut zure izena. Orduan gintzo bat entzun zen zenetik, goretsi dut eta goretziko bat ere. Han zegoen metaldean, hotxatzen zuenean, trumoio txapeltzen zioen, uste bat berriz zioten, egiten bat gintzatu zaio. Jesusek ordena esan zien, nigatik ez, baina zuengatik izan da gintzoa, orain da munduaren nagusia, orain mundu ontako nagusia, kanpora izateko dute. Eta nik ilurretik gora jasoko nautenean, nik galaniko ditutu guzti. Nolako beriotzaz, inbeaz, adierazten zuen horrela. Jaunak esana. Jesusek beriotzaren aurrean behartasuna, koherentzia erakutsi zuen. Karizma handiko amaierara, urbiltzen ari gara, horrengo igandera, erramu igandera dugu. Pozik ospatuko dugu, haute bere, berezia izango den aztezako parlamenten, zanik zen bela ospatu dugu, hemen 6-7 lagunek ginean. Ospatu benitu, Kristau elkarte bat dugu. Esateko ospatu da. Zuro horrago, gaute beren da, esateko berezia izango da. Baina, dena den, zerretu batentzat, eitzakiri gabe, garrantzia handiko eguna eta ospakizunak, eitzakiguari dugu. Ontan ere behientasuna erakutsi dira. Federu sentitzen dana, ez dana, ez daukagu zesan. Baina federun dela, esaten duenak, aitzakirik gabe, ospatu indarko luke, aztezatua. Federu batek egin behar duen, dena, ez da. Igandu eta jarri dugu leloa izan da Parizeko osoan, inoiz ez da berandu. Eta gaur osatu dugu, inoiz ez da berandu, gure Kristau fedea eta gure gizabizitza, ez da, koherentziz eta lehiantasunez bizitzeko. Zer da, koherentzia eta koizanetzen. Zerekiko beran lehianak eta izan behar dela, ez dira hori. Baina, dudarik gabe, bada aukera. Inoiz ez da beran koherentziz eta lehiantasunez bizitzeko. Inoiz ez da beran esango dugu kontrakoa, eskaskeria, harinkeria gainditzeko. Eta eskaskeriaren aurkako jarrarak aurrek dira, hain zuzen, koherentzia eta lehiantasuna. Gauz bat, esan da beste egin, hori ez da koherentzia, hori ez da lehiantasuna, ez da. Norbera, nik uste bizitzan erakutsi handiko personak ezagutu ditugula eta ezagutzen ditugula, eta lehiala, koherenteak izan direnak, familiarekiko, lanarekiko, lagun artearekiko, kristauak artearekiko, fedearekiko, jainkoarekiko, baiak, koherenteak zintzen, erakutsi erakutsi ditu. Kontrako legoa, inkluso. Jesus dugu eredu, gaurko biako behien arabera, ez da. Koherentzi eta lehiantasun horrek eriotzara eramantzen. Hori erakutsi zuen Jesus, ez da. Horan zuen, neke artean ikasi zuen esanek ez. Neke artean, lehiantasuna, neketsua da. Borroka handirik koherentziz bizitzen ez da. Dara, bakoitzen dut baina, familia, amikoarekiko eta izan, Kristau kartean, izatean. Neke artean ikasi zuen esaneko izaten, esaneko jainkoarekiko bere maia egin bedizuen egin Jesus hori. Ez da. Haren esaneko biren izan betiko salbamendu egin zen,
leiala izatea, borruka da. Deadarra mundiz zuten du. Deadarra mundiz ganagarraz, otoitzen eta eskariak egin zizkion, heriotzetik ordez ezaketari. Borruka. Jesusek izan zuen diagnosoaren borruka hori, tentaldia hori da ez da. Hori da. Eta zei biharret iritsi da ordu ontarako bizi izan nahi izan. Eta orain zizan libra nazazioa ortarako eta hori naiz. Hori dago ez da. Neke artean esanako izan. Behia nahiz ez da. Koherentzien borruka. Kristau baloreekiko leialtasuna da. Neketxua egiten zailuna. Beti herren bizi behar dira. Hainbatan bizizaten hori evangelio beti herren munduko espiritua. Pentsakerak eta jarrerak hor bizi behar. Eta evangelioen espiritua. Ez da, beti hor. Artea. Baina eta berriz aukeratzen. Gaurko irakurri gaiak. Esan diguten hau, Jesus ikusi nahi genuen, Andresita, Jesus ikusi nahi genuen. Eta, okuk munduak begiratuta, asko goitzen, entretenituta, ondasunen askoren koseta edarri, asko eta asko, Jesus, la propria fedea. Solidaritza maitasuna baztertuta daukat ez da. Borroka, borroka ez da. Baita ere, evangelioa, oso hau bai dara Jesusen eratuzi, nagusi da mona ez da. Bere bizia maite duenak galdu egingo, eta borroto duenak itzak, kakotxen artean ulertu behar dira. Maitatu behar dugu berregurua ere. Baina esan nahi du, hori norbera jartzen baina gortuzkin gaio era egoizta batean, gaur egingo da. Betiko bizitzarako aldiz, bere bizia ematen duenak. Zerbitzu jarrera duzta, maitasunez biziz. Betiko bizitzarako gorbeko du. La Cristo parada jodera ez da. Lehenengo izaneko, azkeneko tokian jarri da. Beti esmatzen da, lan hartzeko, azkeneko tokian jarriko galinek, beti aurreneko galinek ez da. Hoxe da, lehenengo izaneko, azkeneko jarri da, eta irabazteko galdu idea. Gehiago aurkitzeko eman, hoxe da, alako osatzen du evangelioa ez da. Gehiago aurkitzeko eman. Munduko espirituak berriz osatzen dugu, gorde, bilatu, zuta zarturatu, irabazi, egoizatu, eta ez da. Borruka, latza da, koherentzia, leialtasuna, zailak dira, erdiarrexak ez da. Baina hoxe, aldiz leialtasuna eta koherentziak gure barroa badatzen zorionez. Eta esan zego, betiko salvamendu iturri bihurtzen da. Ez da, nire zerbitzen egiten dena goratu egingo du bere aitak. Hoxe da, itxaropen hortan bizi gehiago eta gara ez da jarri. Azken asko itxaropen hortan bizi gehiago. Eguneroko bizitzan ere, esperientzia bat batek bere buruarekin ematen duenean zerbait zerbitzua egiten duenean, oso zerbitzua barruan ez da. Egoizmoan bizitzen, oso bizitzen sentitu, inoraz. Hoxe da, inoiz ezan berandu, leialtasunez koherentziz bizitzeko. Bakoitzak bere bizitzaren kontekstua, familia, lana, herri bizitza, elkarte bizitza. Hala izan dut, ezotik
guztiak libratzen. Egin Jesucristo gure jaunaren bitartez. Bizi berdean eman duten sakramentuak hartuta, jainkoa
eskerrak emanez, zatitu zuen, eta bere ikasle eman zien esanez. Hartza zuen, eta jan guztiok dut. Hau ere gorputza zuentzat eman dut. Afaldoa vertikalizat, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasle eman zien esanez. Hartza zuen adean guztiok dut. Hau bere odolaren kanizat, itun berri eta betikoaren. Zuentzat eta guztientzat kantua barkatzeko isoiko dira. Egizue hau neure oroikatik. Zeure eskuinean jarri bezala gogoratzen dugu. Eta hori, zure maitasunaren izabera aitortzen, bera etorri arte. Eta hori bizi ematean, eta eskerrarezko gaitzen eskaintzen izatzen. Begira aita hona hori horrez, zure izaren eskaintza hori. Bere burua, guretzat eman duen Kristoren pasto oparia da. Egizu, Kristoren gorputz goletan bat egiten dugunok, zure maitasun espirituaren indarrez, zure semearen gorputzeko atal izan daitezela oran eta betiera. Misterioretan parte hartzen dugunok, bizkor gaitzazen zeure espirituaz, emaituzu, zeure semearen antzeko izatea. Eta sendo gaitzazu, elkartasun lokardiaz, Francisco gure ikustekoekin, Jose Ignacio Zaidarekin, eta zure adezo, Andurkoaren herri osoarekin. Egizako federo guztiak, garaien garaiko izaldakiak, federe garitan aztertuz, saia gaitezka zintzo eta leian ebankiduaren zerbitzuan. Irekitza zure begiak, zon emakume guztien premietara, haien nahi gabe eta estuak ditara. Poz eta itxarokunetan parte datuz. Salvadoren berberan zintzo eraman izan dugu, eta haiekin batean zure erreinuko bidean aurrera egin izan. Izan gogoan eta ona Kristoren akentin diren gure zenide hauek. Santi Larrañaga, Maria Maristi, Luis Gabilondo, Cruz María Alberti, Tere Mundia, Julián Solales, Pilar Garte, María Sultana Garte, María Luisa Garte, Begoña Garte, Ángela Alvareza, Ashur Yuratini, Conchita Migueldo, María Larrañaga, María Teresa Uranga, eta Maite
eta salto guztiekin bat egin, zugorentxioa zentuko eta undietxeko, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Son
egin dezagun otorez. Jauna, egizu orain Kristoren gorputz odolekin bat egiten ez, gero, haren gorputzeko ataliztu daitezela beti, errege bizitzera izan dira, Horreko igandean, martxoa goita zortzi, erramu igandea dugu eta azizantuaren azien. Erramuak, igande horrezetan berrikatu dira. Behatzi eta zantara eta ameketan eta amaratan parrokia. Horten, esan aduzen ez ditu erramuak erreko pasa berrikatu. Parrokia gaizik, beza hazia. Famili beza ere izango dugu Europan, baina eguardeko amarik eta lan berretan. Katekezian